bihotzeko kristau senide maiteok. Urtean zeharreko 22. Domekako evangelioak. Jesus, agintari farisear batek gonbidatua, haren etxeko mailan eseria aurkeztu digu. Ohartu da jauna, mailan eseria dagoela, bere maikide batzuk non eseriko, aurreneko lekuen bila leian dabiltzala. Eta horrek, esteiotordu batean giroturiko parabola bat kontatzeko egokiera ematen dio Jesusi. Esteietara deitzen zaituztenean, esango du jaunak, ez zaitez jarri aurreneko lekuan. Balitek eta, zu baino gehiago denen bat, ark deitua izana. Etorriko da, deitu zaituena eta esango dizu. Utziozu lekua honi. Eta orduan, azkenengo lekura joan beharko duzu lotsaturik. Zuk ez egin hori, baizik eta jar zaitez azkenengo lekuan. Noski, historia honekin guztiarekin, Jesusek ez dizkigu ohitura onak erakutsi nahi. Ez digu esan nahi mailan noren ondoan eta nola eseri behar dugun. Ez da hori, Jesusak adierazin erakutsi nahi diguna. Hori baino gauza funtsezkoagoaz ari da jauna. Humiltasunaz, alegia. Behar bada, bertuterik zailenaz, mintzo da Jesus. Bere burua goratzen duena, beheratua izango da. Eta bere burua beratzen duena, goratua. Aspaldi esandako hitzak dira, baina oraindik ere ez ditugu guk erabat ulertu, ez ditugu barneratu. Dena den, pasarte honen irakurketa moral hutsetik haratago joan nahi genuke gaur goiz hontan. Eta horretarako, Benedikto 16. Aita Santuak egindako irakurketa bitxi eta interesgarri bat baliatuko dugu. Izan ere, Benedikto Aita Santuak honela zioen. Parabolako azken leku hori, azken toki hori, gizakiak pekatuaren erruz iritsi duen egoera galgarria da. Zein da jainkoa ukatzen duen gizonaren lekua? Azkena. Nora garamatza jainkoaren gandik aldentzeak? Azken lekura. Non jartzen gaitu jainkoaren borondatea ez betetzeak? Azken lekuan. Gure giza balioa eta duintasuna erabat galduak gelditzen diren tokian. Eta behar bada, horixe izan da gure egoera. Gure erabakiek, gure aukera okerrek azken lekuraino bultzatu gaituzte. Baina azken leku hortatik jainkoak gora pasarazti gaitu. Bere burua beheratuz gizon egin den bere seme Jesukristoren bitartez. Jesusek gurutzean berez guri zegokigun tokia hartu du, azkena. Inork nahi ez zuena. Gaizkilerik handienak ere merezi ez zuen lekua hartu du Jesusek. Eta gurutzean hilez, eta hilen artetik piztuz, ondatua zegoen gizakiari esan dio, igo zaitez, gorago. Igo zaitez, seme-alaboi dagokien tokira. Etxeko nagusiak betidanik zuentzat pentsatua eta prestatua zuen tokira. Dagokizuen lekura, igo zaitezte. Hori egin du Jesusek bere gurutzeko heriotzaz. Beraz, Jesus parabola honetan bere buruaz ari da. Bera izan da, azkenengo lekua hartu duena eta gorago jasoa izan dana. Baina ez berak bakarrik, hori guretzat ere irabaztigu digun doaina da. Eta Eukaristia ospatzen dugun bakoitzean, aldareko mahai inguruan esertzen garen bakoitzean,
aldiro, Jesusek esaten digu, zatozte, igo zaitezte gorago, dagokizuen tokira, igo zaitezte etxeko jaunaren ondora. Berak barkatu dizkitzu ez zuen pekatuak nire odol isuriaz. Berak paketu zaituzte jainkoarekin gurutzeko eskaintzan. Horixe bera berrituko dugu orain. Poskarioz beraz, igo dezagun aldareraino, jaunaren ganaino, guri lekua prestatu digun etxeko nagusiaren ondoraino.